Irulegiko eskuaren misterioak lehen unetik txunditu zituen munduko arkeologo eta hizkuntzalariak. Argitu nahi baitzuten, 4 lerro eta 40 zeinuz osaturiko esaldia euskaraz idatzitako zaharrena ote zen. Mundua brontzezko piezatxoarekin txundituta zebilen bitartean, nik beste obsesio bat neukan. Ama non zegoen jakitea. Behin txantxetan kuadernoak kendu nion, eta sekula ez du zure ama hain haserre ikusi. Agertu da kuaderno hori edo amarena izandako beste zerbait? Ez errez. Ez arroparik, ez da dokumenturik ere. Ka, aztarnategiko zaintzaile bat dirudi. Alde egin behar dut. Zer gertatzen da? Nor da gizon hori? Jone! STM, eneko, aurkitu zer esan nahi duten STM izkiek, azkar, alde egin behar dut. Etortzeko esan dizut! Eman eskuetan duzuna! Jone, non zaude? Ez dio tiro egin. Bizirik nahiko zenutela uste nuen, txanda. Errenka eta odoletan nindoan mendian bera. Orain dela 2000 urte Irulegitik ihes egin zuten baskoien gixara. Ei, Jone! Asko poztu naiz museora zentozela esan diazunean. Aldrebe sartuta beste inizial batzuk agertzen dira orrialdeen atzealdeetan. Bai, eta atzealdeko orrialdeetako batzuek tolesturak dituztela ematen du, ez? Zertarako izango dira tolestura horiek? Eureka! Begira, Jone. STM inizialen altuera berean inizialak dituen orria tolesten badut, STM letren parean beste 3 letra agertzen dira. MJE. Oianak indar guztiz bota zuen orkoia lurraren aurka. Oianak lurretik hartu zuen egur puskatua, eta indar eginez, barruan zuen brontzezko xafla bat atera zuen. Brontzezko xafla bat! Amak Irulegin topatu zuen eskuaren antza handia zuena. Honek baina, oinaren forma zuen. Une hartan ez nekien ama non zegoen. Ez da bizirik zegoen ere. Baina bizi berri nuen, berak Irulegiko eskua topatu zueneko sentsazio bera ziurrenik. Ni Joseba Gorrotxategi doktorea naiz. Basoa fundazioko bozeramailea eta museo honetako patronatuko kidea. Paleografo digitalean sartutako azken testuen kopia bat emango didazu. Eta bihar goizean zure kurrikuluma bidaliko dugu museoko langileen zerrenda beltzera. Xake ematen. Ez dakitzuk zer egingo zenukeen egoera horretan. Baina kontua da horrelaxe, Durango eta Zornotza bitarteko autobidearen bazter batean, autoaren keinukariak piztuta eta alternatiba handirik gabe, erabaki nuela Aitorri ordura arteko aurkikuntza guztien berri ematea. Nere bizitza zeharo aldatu zen azken 24 orduetan, eta sentsazioa neukan, hasiera besterik ez zela. Solairu honetan aurkituko dituzu Europako alerik zaharrenetakoak, jokorik bitxienak eta baita dokumentu berezienak ere. Harrigarria da, bai? Dena den, karta konkretu baten bila nabil, bateko urrearen bila. Bateko urre hori Heraklio Furnerrek egin zuen lehen karta sortakoa da, orain dela 150 urtekoa. Nire eskuetan nuen, esku aurrean kabitzen zitzaidan brontzezko 4. pieza. Furnierrek bateko urrea estanpatzeko erabili zuena. Gizaburu baten forma zuen. Bai, Gorrotxategi jauna, museoko telefonotik ari naiz daika. Albiste txarrak. Iratxeren alabak ihes egin du. Ez, nik ere ez dakit nola alde egin duen. Kodalet hitzak edalontzia esan nahi du iparraldeko euskaraz, baina egin ditudan bilaketetan beti kodalet dantza hitz bikotea azaltzen zait. Zuberoako maskaradaren dantza berezi bat omen da. Badute euskal dantzei buruzko atal bat. Agian antopatuko duzu. Hurrengo pieza.
Noski, ezin da ireki kodea jakin gabe. Eta Arixelar jauna ez dagoenez hemen koordenatuak emateko teknologiak lagundu beharko digu. Kasena Fanderea, gogoan izango duzu Basoa Fundazioa ilustrazio garaian sortu zutela Lapurdin. Seguru nago berehala ezabatuko duzula nire bisita zure memoriatik. Eta ez didazula beste galderarik egingo, ezta? Duela aste batzuk leku berean eserita joan zen emakume baten antza izugarria daukazu orduan. Eskuetan zeraman kuadernoa ere kolore berekoa zela egingo nuke apustu. Zure amaren artxiboa deskonprimitzen ari naiz eta ez duzu sinetxiko zer aurkitu dudan. Oso aspaldiko grabazioak dira. 1978koak, Arantzazuko santutegian grabatuak. Urria hasieran 3 egunez bildu ziren 40 euskaltzain. Koldo Mitxelena buruzutela. Euskara egoera kritikoan zegoela usteta, patua edo estandarra finkatzen hastea erabaki zuten. Zuek desagerrarazi zenuten ama, ezta? Zuek eta zuen fundazioak. Zer egin diozue? Gaurroi zikinak? Zure ama aurkitu nahi baduzu, nitaz fidatu beharko zara. Egoera larrietan, erabakirik azkarrenak hartu behar direla esan dut. Ez onenak. Basoa elkarte sekretu bada, munduko zaharrenetakoa. Hasieran euskal kultura eta historiarekin zerikusia zuen guztia biltzeari ekin zion. Euskararen historiaz dakiguna hankasgora jarriko luketen datu sekretuak. Gure leloak dioen bezala ordea, Basoak eskutatuko ditu sekula ezagutu behar ez diren egiak. Oker zaude. Piezak lortzea ez da nere helburua. Bide bakarra baizik, ama honik aurkitzeko. Ulertzen! Bi aldiz pentsatu gabe, nire neurriko sotana bat hartu, eta burutik bera sartu nuen. Horrek lagunduko zidan, Arantzazun ikustezina izaten. Nor da bilor? Nor da bilor? Ez daukazu potrorik arpegia emateko? Hementxe dituzu. Bata eneko informatika ikasle eskasa, sudur luze samarra, eta ausardiaren softwarea sekula ezagutuko zuena. Bestea, Oiana. Museoetan kuleroak behin baino gehiagotan galdu dituen hezitzailea. Ama! Esbirrobik proiektore bat sartu zuten gelara nire atzetik. Fotograma zuriak pasatzen hasi ziren. Halako batean, peio zabala agertu zen izara zurian. Ezpaitaria ezagutzen ez dugunik euskararen jatorria. Ekarria alaken. Inork ez dezan ahalaken munduari erakusteko tentaziorik izan. Euskararen sekretua jakitea gure betiko galbidea bailitzateke. Gogoan izan. Ez egin itzik, nahi ez patarra itzik. Zuk zer egingo zenukeen. Balantzaren alde batean, historia unibertsalaren sekretu handienetako bat. Euskararen jatorria eta biziraupena jarriko balizkizute. Eta beste aldean, maite dituzun guztien bizitzak.